neska mutilok, zuekin Txan Magua! Ainoa, mai txikia hor argiaren aldamenian, bai, eiderren atzian, oso ondo. Iker eta Julen, hemendik ala daude, bai? Batena prest daude. Kamera, piztuta... Jontxo, baina, hau abisatzen da, Jontxo. Hor altzaudete. Ongi etorri Txamagoaren lehendabiziko ikastaron magikora. Bueno, gaur ikusiko dituzuten jokuak, askotan egin izan ditut jendearen aurrian, eta beti funtzionatu dute, beraz, esan dezaket magia ona dala. Beraz, begiak ondo zabaldu, zeren eta asteragoa. Nola hasiko gea? Paper txinatarrakin, bai, ekialdetik ekarritako paper berezia. Paper gorria ikusten da, ez? Zer txingan, bitxo. Pixkanaka, op. Puskatu, aski ondo ikusi da, baina... Mogimendua errepikatuko dugu, bitxo. Tak. Bigarren boskaketa. Eta hirugarrena baita ere. Zema paper lortu ditugu? 4. Eta bosgarren bat baita ere. Bueno, zer dakat behatzetan? Paper zati piloa. Zeingo dugu paperrarekin? Horrelako pustarria edo, bolatxo egingo dugu. Oain arte dena normal. Baina, oain magia lortu bar dugu, nola? Benetan magia sinisten balin badugu, Euskal Herriko hitz magikoak ozenki botazkero, magia lortuko dugu. Beraz, denok batera. 1, 2 eta 3. Artxila mortxila. Eta lagunak, lortu dugu! Papera berkonposatu dugu. Magia, itxoin da ikusiko zute. Hai, paper txinatarraren jokua, aintzinako jokua, bai. Horretarako, zetazko papera erabiliko dugu. Edo zindendan, aurkitu dezakegu, Tolestatuz. Eta gora izaren bitartez, mosten balin baditugu, tak. Horrelako, 2 paper zati lortuko ditugu. Sistema beti berbera da. Tolestaketa bat, eta 2 zentzu berberean. Ados? Eta orain, soinua izango balitz bezala behitxu. Edo, akordoi sistema baita ere ditze zaio. Eta horrela pixkanaka, lortzen dugu, iskutuan eramango dugun paper zatia, eta sistema honekin, bat-batean zabaltzen dugu. Hoi da, behitxu. Hemen txaukagu. Eta oin, bigarren movimentua hau da. Triangelu erara, horrela tolestatuko dugu. Gutxi gora bera, Eta hauxe dena, izkina erdin sartuko dugu horrela. Gutxi gora bera, hoi da. Hemen dakagu trampa. Ados? Bueno, hauxe dena, hemen dikan irikitzen balin bada, tak, hementxe, lekaren bitartez hementxe itxetxiko dugu bitxo. Leka pixkat, bakarri paper batian hortxe, bizkarraldean. Eta hementxe jartzen da. Adi, presto, bitxo. Horrela aurkezten da, hortik anez da ikusten. Baina hemen dikan bai, hor dago. Ordun, azten gea, mosten. Ze lortu dugu?
guazen honik deituko ju trampa txikia, Trampa hau, hemen, itxetxita balin badago, ez da erortzen. Hoi alde batetik. Eta bestetik, paper guztiak puskatzerakoan, eta apurtzen ditugun paperak aurrekaldeak jartzen balin baditugu, oain, kanporuntz tolestatzen balin badegu, itxetxita dagoen papera, beste paper guztiak, harrapatzen ditu. Beraz, hemendikan ez da ezer erortzen. Bakarrik, buelta ardia eman bar diogu, hitz magikoak esan, disimulu zabaldu, eta bitu, po, irikitzen da. Eta hasiera batean eman ditugun bi buelta, da, beste paper apurtutak, estaltzeko. Ikusten da, eta horrela bukatzen da. Po, eta hori segitun, denerekin bolatxo bat ingo dugu, eta hop! Aldakizute, karta diela magoen adirazgarri. Bai, eta zuzen ere, urrengo jokua kartarekin ingo du. Baina, urrengo jokurako laguntzale behar dut. Eta hemen daukat, Iker, eskerrik asko laguntzagatik, oso ondo bitu. Barajarekin bi multzoen goitugu. Oso ondo. Iker, eskatuko nizuke bietako bat aukeratzeko. Oso ondo eskerrekoa, bitu, Karta multzo bat. Oain, zer egin behar duzu. Karta multzoa, gutxi gara bera, erditikan hartu, eta aukeratzen duzu multzoa, eskuaren beste puntxan utzi. A ber, zer multzo egiten duzu. Oso ondo, horrela zer lortu dugu, baraja mostea. Eta hau da, mozketaren karta. Mesedez, Iker, hartu mozketaren karta, hauxe, hoi da. Eta ikuslegoari erakutsi. Hoi da, ezinbesteko baldintza da, gu jakitea ze karta den. Bueno, ni jakitea, zue jakitea. Beraz, alde batetik, ondo gogoratu, bere balioa edo kopurua, zenbaki baten edo izki baten bitartez adirazita egongo da, eta beste aldetik bere saia. Pokerreko barajan ditugu 4 sai. Beltzez, irustak eta espatak. Eta gorriz, romboak eta bihotza. Beraz, ondo gogoratu, eta oin, bitu. Gaian utziko dugu karta. Argi eta garbi. Hemen dago barajan. Ados, moztu erditikan. Moztu, tak. Otzondo, Iker, jontxo! Impresionantia, harrigarria! Erditikan moztu eta mozketa isten dugu. Oain bai, Ikerrek aukera dutako karta hor nun bai galduta dago. Ados? Eta oain, Iker, makingo dugu. Behitu, Bio batera, bat biro zenbatuko dugu, eta behatza gainen jarriko dugu. Ados? Jarri behatza horrela, 1, 2 eta 3. Zanbatu. Ia! Listo. Eta Ikerrek aukeratutako karta! Ospa indu! Itxoin, ez zutela sinisten? Horbildu, betxo. Barajari buelta mango dio, eta nik pixkanaka karta jaurtitzen edo botatzen jungo naiz. Ados? Eta Iker, zeure karta ikusten malin badezu, eskatuko nizuke, stop esatia. Bueno, stop, hobeto nahiko. Ados? Betxu, por cierto, zeure karta ze zenbakia zeukan? 3. Iruko bihotza! Gontxo! Adi, iruko bihotza. 5, 7, 3, baina irustakoa. Ez da, adi, 1, 6, Andria, 4, Jota, 10, 8, 9, erregea, 7, 7, 9, 6, 6, 5, batekua, 8, 6, 9, Andria, 4, 10, 7, barajaren erdia eta indikan ez da saldo, jarraituko dugu. 4, Joker, erregea, 2, 3, irukoa, baina diamante romboa, ez da bihotzekoa, esan diazu bihotzekoa zala, ez da bihotzekoa, ber, 8, 9, erregea, Andrea, 2, erregea, Andrea, Jota, 10, batekoa, 2, 5, eta marrekoa. Egin dugu. Ikerrek aukera utako karta, barajatikan ospainduta. Noa junda, adi. Iker, da oskuria.
Ez dezute sinistuko, Iker! Magia sinisten dugu! Bai. Artxila! Mortxila. Hor karta badago, zapata barrun karta badago. Iker, ze karta zela esan dugu? Iruko bihotza. Iruko bihotza! Bat, bi eta... Iru. Ikerrentzat eta zuentzat, iruko bihotza. Eskerrik asko, txapeldun! Itxoin, konortea galtzen egin ez. Karta zapatan. Bueno, egia esan, teknika honen bitartez, karta edo non azal daiteke. Zapatan, poltsikoan, beste lagun baten patrikan, edo non, baina noi bai. Horrez horretik prestaketa berezi bat behar du. Ados, betxo. Horretarako, bi baraja barko ditugu. Eta bi barajatikan karta berbera aterako du. Kasu honetan, bosteko bihotza. Ados, bigarren baraja alde batea usten dugu, ez dugu erabiliko gehiago. Eta, hauetako karta bat, bi baraja berdin izan bardea, noski, zapata sartzen dugu, bueno, oain, hemen txesartuko, eta bai, zilik, edo sartzea, bueno, baina hobeto buelta manda. Horrela, karta zapatan do. Ados, baina esan duen bezala, zapata edo non azaldu daiteke. Oso, no. Bueno, eta oain, adi, pixkat korapilatxua da, baina merezi du ikastea, Beitxo, bi multzo berdin egiten ditugu barajarekin, Bosteko bihotza, bigarren multzon gainean jartzen dugu. Eta bestia, bigarren multzoa gainean baino, behatzarekin, egoera menperatuko dugu. Ados, horrela, bi multzo ez dian hasten. Ikusten da, hau, horrela ez da ikusten. Tak. Oso no. Orduan, horrela salduko gehagu koltza gainean, edo gure lagunen aurrian. Bueno, lagunak, behitxu, baraja bat daukat eta bi multzo ingo ditugu. Ados, hemen, bosteko bihotza dago. Eta hemen, edo zein karta da, baina da, goiko karta eta aurrez horretik, nekedarekin, zikindu dugu. Ondo? Ados. Bueno, orduan, oain galdera bat egin dugu. Mesedez, aukeratu zazu, bietako bat, multzotaz hitz egiten nahi gara, noski? Adi, guri interesatzen zaigu beti, bosteko bihotza aukeratzea. Bosteko bihotzaren multzoa aukeratzea. Baina, hau esaten balin badu, galdetu dezakegu, ikutu behatzarekin bietako bat. Eta hau ikutzen balin badugu, alde batera utziko dugu eta honekin jolastuko dugu. Eta, alderantziz, hau ikusten balin badugu, honekin jolastuko dugu. Konturatu zate, beti saiatuko gea, hau, honekin jolasten saiatu ez, honekin jolastu behar dugu, derrigorrez. Ados, behitxo. Eta guain, mozketa berezi bat. Eta hemen dago, jokaren mamia. Mamietako bat, behitxo. Esaten digu, mesedez, erditikan hartu gutxi gora bera, erditikan, eta mostu. Eta, kentzen dezun, karta multzoa aldamenean utzi. Berriro ingoet. Geure karta hemen goian do, behitxo. Taka, horrela utziko ondo gure karta, horrela. Eta hoain, segiran, beko multzoa hartzen dut, eta gainek aldean jartzen dut. Eta berriro ere segiran behatzarekin esaten mesedez, mosketaren karta hartuko duzu, eta beak hartuko du. Pentsatzen dut dela mosketaren karta, baina ez, da, goian zegoen karta, badakigu ze karta, behartu dugu karta bosteko bihotza hartzea. Ulertzen zute? Behitxu. Oain buelta emango dio zueko betu ulertzeko. Beitu, mesedez laguna, erditik hartu eta mostu. Hau horrela ez da zuek ondo ikusteko, Eta oain, tak, bestia jarri, tak, eta badirudi, erdiko karta hau dala, mozketaren karta, baina ez, benetan hau da, baina gure interesatzen dugu hau hartzea. Beraz, horrela do, oain bai. Horrela egiten du, tak, mostu, hartu mozketaren karta, hoi hartuko, nik ez dut ikusten, mesedez, ikuslego erakutsi eta bitartean, bigarren multzo hartzen dut eta gainea jartzen dut. Egoatzezate, leketa zikinduta dago. Eta hoin esango dio lagunari, oso ondo, nik ikusi gabe, gainea jarri eta gainea jartzen du karta. Zer gertatu da gainea jartzerakoan? Pegatu dala, itxetxi dala. Eta badirudi bakarrik karta bat dela. Beraz, hoin esango dio, nastu, mostu, mesedez, oso ondo. Eta hoin, buelta ardia eman, nik hartzen ditut karta berriro, eta laguntzaile aldamenean dolarik, esate jo, bitu. Nik kartak horrela pixkanaka horrela pasako ditut, dena ikusi dezaten karta. Zer, dena ikusi dute, pakiteze karta den. Eta, asaltzerakoan, esan, nahiko, edo salatu nahezun bezala. Baina, ez da salduko, zergatikan pegatuta dago, eta nun baiten, ja, pasada. Ez dugu, behin ikusiko, tak.
ez da saltzen, oain harridura hundia da. Hene esan du, Jontxo, nun dago karta? Beraz, lehen da biziko efektua lortu dugu, kartaren desagerpena. Eta oain bigarrena. Bidei magiko bat egin du. Eta pixkanaka, unik oain, lehen ikusi ez duten bezala, hemen sartzea, baina posiblea barru sartzea edo non sartzea. Mesedez, zeure karta ze karta zan. Galdetu diozu, edo horrez horretik galdetu diozu, oain karta pasatzerakoan berdin dio. Eta zango dizu, bosteko bihotza. Magia sinisten dugu, bai, artxila, mortxila, bosteko bihotza. Ze, joku polita eta sekreto handia. Bueno, hemen gaude berriro ere eta hemen honetan, Ainoa laguntzele, finarekin Ainoa eskerrik asko, eta ongi etorri. Beitxu, urrengo joku egiteko, 3 elementu barritu, baina 3 elementu arruntak. Alde batetik, plastikoa margotzeko rotuladore berezia, baina, edo non aurkitu dezakegu. Eta beste aldetik, 50 euro sentimoko txampona. Eta 3. eta azken elementua, pospolo kaxa. Utsa dana. Ados, beitu. Ainoa, eskatuko nizuke mesedez, txamponaren erdian eta nabarmena izki bat eitea edo markatxo bat ez zer. Egin, ze lortzen dugu honekin, mundu mundialen osoan, txampona bakarra izatea. Oita, eitu ze izki egin duen. Isa izkia edo X, txanen isa. Oso ondo Ainoa, beitu, argita garbi. Pospolo kaxeirekin, markadun txampona. Kaxa sartu, eta itxi. Ikusten da hor da, hola, ikuste ez, baina azken momentu arte entzuten da. Oso topiko, utziko dugu eta majingo dugu. 1, 2, eta 3, artxila, mortxila. Beitxo, Ainoa! Kaxa pospolo gainean txampon bat agertu da eta... Badirudi gure txampona dala zeratean, isa izkia dauka goikaldean marraztuta. Hoi da, eta... nabarmena goiteko, garbia goiteko, pospolo kaxeirik eta askoen ikusten da, hemen ez dagoela ezertxere. Irabazi dugu, ez? Eskerrik asko berriro ere! Beno, jokua goiteko, hainbat elementu behar ditugu. Eta bata da, kuterra hauekin kontu biliberzate, edo bestela, lehen esan doan bezala, gurasoi laguntza eskatu mesedez, hoi da. Bueno, txampona, normala da, 50 euro sentimoko txampona. Eta ikurra ebai, Ainoak, nahi izan duen ikurra, esarri doi, margotu dio. Ados, oain arte dena normala. Ikurra margotzeko, berri diot, plastikoan margotzeko rotudador berezi bat erabiliko dugu. Ados, oain arte dena normala. Eta trikimailua, hemen dator, beitxu, lagune. Pospolo kaxa. Pospolo kaxa, badiri normala dala, pospolo kaxa normala baina, berezitasun batekin. Atzekaldean, kuterren bitartez, zulotxo bat egin diogu. Pok. Ikusten da? Oain bai, asmata zutela. Beitxo, ze gauza polita. Txampona sartzen degun, eta nik eskuarekin hartzerakoan, txampona automatikoa hartzen da. Ikusten dute? Bakarrik, mugimendu estali beharko nuke. Orduan, nola estaltzen da? Horrela. Hortik handia txampona ez da ikusten. Horreite, txampona hemen do. Horreite, eta gero segitun, gainia jartzen dut. Eta esaten dut. Azken momentu arte, entzuten dugun txampona barrun dola. Baina txampona ez dago barrun baitu. Txampona hor kanpon dantzen da. Ikusten da? Oain bai, ez? Baina horrela ez da ikusten. Hor dago, eta oain baitu. Oain, biraketa bat egiten dugu. Pak, horrela. Eta gainean uzen dugu. Horrela, gainean. Jendia bain dikan ez daki gainean daola. Tak, eskuak entzen dut, eta txampona ikusten da, goian daola, baina indikan ikurra ez da ikusten kasonetan. Buelta ematen diegu, bai, ikurra, hor dago. Ados? Eta oain, irikitzerakoan, ikusten da txampona ez daola barrun. Eman dugu, erabat irikitzen dugu, baina irikitzerakoan buelta ematen diegu. Tak, horrela, atzeko zulazza ikusten. Atzeko irten bidea. Lortzen? Hoi da, eta horrela usten da. Ze, harrigarria benetan, Bueno, kaixo, Julen, laguntzeko asmorekin?
Osondo! Beitu, lasai! Hau da indarra, Baukazu indarra, Pontxo, baina galdera bat. Pontxo! Bai, baina galdera bat dizute, benetazko indarra, nun gorde behar deun? Hemen. Hoi da, Julen, buruan zeratik, hemengo igabez du zertarako balio, beraz, bakizute, Baina, bueno, guazen, majerekitea. Beitu, alde batetik, zapi bat. Edo zein zapi mota erabilizakegu, Sukaldeko zapia, edo zein zapia, edo muki zapia, baina karbitu eta mesedez. Eta bestaletik bitu, soka, Hartu, tira. Jontxo, hoi da, nahikoa, Frogatu du soka gogorra dala. Eta bestaletik ustaila, plastikozko ustaila. Frogatu baita ere, ez da irikitzen, ustail gogorra. Lehen da biziko pausoa. Soka hartu, eta ustailaren erditik sartuko dugu. Eituna frogatzen du dena, Hau da laguntzailea, fin-fina. Ezin daskatu, ez? Gogor, dago. Betxu, hemen txutziko dutena. Ikusten da, eta eskatuko duzu esku batekin, lokarriaren bi muturra fuerte egitzea. Beraz, hemen dikan tiratuz, ezin da ustaila askatu. Betxu. Zapia gainean jarriko dio, nik bi esku sartu, eta bain eskatuko nizuke bai etxe egian, eta hemen dikan, 3 artezen batzia, bat bi du, Venga, bat, bi, eta 3, eta bain tira, lokarritik. Askatu da. Ze, ikaragarria? Bai. Eskerrik asko, Jotxo! Bueno, joku hau segitu narrabatuko zute, Aski erresa baita. Bitxu, alde batetik, lokarri bat beharko dugu. Edo zein lokarri mota. Eta bestetik, ustaila. Adiz? Eskuturran erabiltzen dugun ustaila edo panpinak edo non lortu ezakegu. Ados? Az erresa den, ze txorakeria den, eta az eragina daukan. Bitxu. Zein dugu? Lazo bat. Oso erresa. Ardia sartzen da, eta gero, bi mutur. Hortikan sartzen dugu. Ezin eskoa da, duztetzea. Zein dugun? Bitxu. Men gaine jarri dugu, eta zapia gainean. Gure lagunak, bi muturra heltzen dio. Badirudi, ezin eskoa dela, ustele askatzia. Baina, bai, bitu. Zapiak enduko ez zuek ikusteko. Bakarrik, bi esku sartu, eta esan bat, bi, eta 3 gure laguna tiratzen du. Eta bea bakarrik ateratzen da. Ze txorakaria baina ze joku politxa. Baietz! Hemen gaude berriro ere, eta hori honetan, Eider daukagu laguntzailea. Oso ondo, kaixo, Eider. Beitu, 6 margo ditugu, eta bakoitza kolore batekoa. Ados? Zertan datza erronka, oso erresa. Nik asmatu behar dut, ze kolore aukeratuko duen Eider. Beraz, hartu, eskorekin oso ondo. Nik mailaren aurrekaldean eseriko naiz, oain Eiderrek margo bat aukeratuko du, eta kamerari erakutsiko dio. Ondo? Eta bakarrik eskatuko duzuke, aukeratutako margoa nire eskuan uztea, segundo batez, eta hartu berriro. Oso ondo, eta bestekin nahastu. Ados? Oain margoak mai gainean utzi. Adi, eta oain, nik ez da behiratu ere ez dute ingo, Bat, bi, eta Eiderrek aukeratutako margo horia da. Bai! Txapeldona! Horrelako jokuak hainbat aldiz errepikatu ditzakegu. Bai. Lehen da biziko lore bat asmatu, gero beste margo bat, eta gero beste bat. Ez da barza. Nola egiten den? Bueno, ikusi ez dute, ez? Laguntzale bat eskatu, beak margo bat aukeratuko du, kasoetan horia, ez? Eta nik mailaren aurrekaldean eseri naiz, laguntzaleari bizkarra emanez, eta esan diot, margoan nire eskuan jartzea. Beak margoan nire eskuan jartzerakoan, nik azkazalarekin, hor iskinan, margo pixka bat eramaten dut. Bitu. Ikusten da hor? Hortxe, kendu diot, eta hortxe daukat. Bueno, gero berriro berak, margoa ematen dut, bestekin nazten ditu. Baina,
Hemen da nere pista. Orduan ni berriro honetatzerakoan ikusi gabe, egiten dut horrela, tak, segitu ikusi dut horia dela, eskuan gainean jarri, eta antzerki pixka bat egitea besterik ez da. Badakit horia dela. Bigarren alde batean, errepikatzen baldin badut, atza erabili ordez, beste atzamarra erabiltzen dut, garbia dalako. Tak, ematen dut berriro, pixkat, eta horrik uste dut urdina dela. Eta horrela, errepiketan ditzakegu joko, hainbat aldiz. Erresa, baiez, baina nona. Neska mutilak, hasi jokuan! Ze, igandeko pagarekin ez zaudetela oso konforme? Betxu, magiari etekinak atatzeko, sistema politika esiko zute. Ze behar dugu, beti bezala elementu arruntak, 3 pospolo kaxa. Baina 3 pospolo kaxa, utxi. Bueno, bentsat 2 utxi daude. Eta 3garrena, makarroiz josita gau. Ikusten dia, eta entzuten dia. Adoz? Zeure naiz izango da? Makarroiai pista ez galtzea. Eta niz saietuko naiz, kaxak nasten. Eta zuek asmatu behar zute, nun aurkitzen da, makarroi dun pospolo kaxa. Adoz? Betxu, lehen da biziko mugimendua edo inglesez mugimendu guan. Adi, 2 eta 3. Eta galdera borobila, nun daude makarroiak? Hemen txezuen eskubin aldean, bai, asmatu zute. Bai, hortxe daude, baina, adi, honetan ez dut magirik erabili. Horrai, bai, adi, magia teknikarekin. Makarroia. Venga, horrela. 2 eta 3. Galdera borobila, non daude makarroiak? Ze, zuen eskerraldean? Ez. Hemen ez daude makarroiak. Erdin? Ez da. Eskuinaldean? Eskuinaldean ez zenuten espero, Bitu, horrengoan ningoe, baina eskoz mantxo, Bitu, 2 eta 3. Non daude makarroiak? Ze, hemen zuen eskerraldean? Ez, hemen ez daude makarroiak. Erdian? Ez da ere. Noski, eskuinaldean makarroiak asaltzen dira. Ze politxa, baitxoin bekasiko zuten. Bueno, joko egiteko, lehenik eta behin, makarroia barko ditugu, berat bakizute. Txeko sukaldean sartu eta makarroiak lortu. Ados? Elementxo guan, lehen esan dugu bezala, lehen da biziko elementua. Bigarrena, 3 pospolo kaxa. Bueno, 3 pospolo kaxa ez. 4 pospolo kaxa, baina bain ikusiko ez dute zergatikan. 3 pospolo kaxa, eta horietako bat makarroiekin, baina makarroi hauek prestaketa berezi bat daukaten. Atzen olako prestaketa? Lekedan bitartez, brotxadun, pintzeladun lekedan bitartez, hemengo makarroiak itxetxi. Ikuste dute? Itxezita daude, horrela ez dira erortzen, eta baita ere ez dute soinurik sortzen. Orduan, soinua nondikan atera da, nondikan sortu da soinua. Horretarako behar dugu 4 pospolo kaxa bat. Bai, eta gaina bitu, gutorren bitartez leiadela txikia egin dizkio. Zertarako, sonoridadea irabazteko. Ados? Baina, nun dago? Lehen ikusi dute alkandora aldatu dudala, eta alkandora mauka zeukala. Ados? Mauka erabiltzen dugun trampa txikia estaltzeko. Maukarekin hau ez da ikusten. Mauka honen iristen da, oain mauka gabe egiten dut, zueko beto ikusteko. Ados? Hemen dago, betxu, ikusi. Nik ezkerreko eskuarekin hartzen balin badut, eta pospolo kaxa astintzen balin badut, ez da soinorik sartzen. Makarroia dun, baita ere, behitu. Ui, behitu, ez izartu da horrela. Adi, baina eskubikarekin hartzen mani bat. Hoi da, Eta, sistema honekin kombinazio pila egin ditzakegu, Buelta, ni bakarrik kontrolatu behar den, nun dago makarroi kaxa, lehendabizikoan ez dugu erakusten, adibidez behitu, ondo ingoet. Eta gaina irikitazuek azkion ikusteko behitu, lehendabiziko mugimendua. 1, 2 eta 3, movimendu txorua, eta hemen ez dugu trikimailurik egiten. Eta jende esatu, bai, hemen do, itxita do noski, oaintzuek ikusteko eta hartzen deka esata. Bai, asmatu ez dute, irikitzen dut, ikusten dut, bai, hor dago. Eta horrengoan esaten dut, baina horrengoan magia sistema erabiliko, Adi, betxu.
Demagun itxita daudela, Ados, eta egiten, bat, bi eta hiru, hemen do, bakit, ez? Eta jendia, noski, erantzun zuzena emango du, ez, hemen do! Eta nik orduan ezkerrekokin hartuta, egingo dut. Ez, hemen ez dago, hemen ez da, eta uste hirugarrenian, eta jendia pentsatu hemen daola, baina bigarrenian ez dut erakusten, hau itxita do. Horra da, bueno, irikito dut, zuek referentzia modun erabiltzeko. Ados, oain errepika du, jendia pentsatu hemen daola, Ba, bi eta hiru, oain berriro ezkerreta gelditu da. Eta jende esango du, hemen do, eta orduan bai, zabet, ez? Hemen ez do. Hemen ez da. Eta hirugarrenean hor do. Eta, bueno, nik uste biru aldiz errepikatu dezakegula, Eta, bueno, ikusi ez dute, ez? Txotxak, ze elementu arrunta eta zen magia politia indezakegu txotxaren bitartez. Gauzatxo bat, urrengo jokoa pixak korapilatxua da. Baina merezi du ikastea benetan, Betxu. Txotxa, badirudi garbi daola, ez? Baina, keba, prestaketa berezia dauka. Betxu. Alde batetik, bi puntxu berdin margotuko ditugu. Ikustezu, eta neurri berberan. Ados? Eta beste aldetik, horrela. Alde batean xuri-xuri eta beste aldean, bi puntxu eramango du. Ados? Eta horrela hartzen da. Hau izango ditzake, hasiera. Biraketa normala egiten balin badegu, aski ondo ikusiko zan, biraketa normala egiten balin badegu, aski ondo ikusiko zan, beko puntxu beltza. Eta hemen dator, trikimailua, betxu. Biraketa bikoiztuta darama. Biraketa bikoiztuta. Zen eta esan, biraketa bat ingo dugu, bi atzamarrekin, bata atza eta bestia erpurua, eta bigarren biraketa eskuturrarekin. Ados, behitxo. Oain, manxo ingo. Biraketa bat horrela egiten dugu, baina era berean eskuturra jarraitzen dio bigarren biraketa batekin. Horrela zelortzen dugu, badirudi, txotxaren bi aurpegi erakusten naizela. Baina, beti aurpegi berbera erakusten dut. Eta puntxu beltza iskutuan gelditzen da. Ikusten da? Badakit hau pixka korapilatxua sortatuko zaizuela, baino merezi du. Lehendabiziko puntxua agertuko da, magikoki agertuko da horretarako, antzerki pixkat egiten dugu, hartzen dugu puntxu imaginario bat eta gainean uzten dugu. Eta hain, eskua pasatzerakoan, biraketa egiten dut horrela. Tak, betu. Lehendabiziko puntxua, orduan, biraketa normala egiten balin badut, tramparik gabeko. Biraketa, ikusten da, azpin ez dagoela ezer, bakarrik puntxu bat asaldu da. Nahiko magikoa da, eta hemen ez dagoa, inugo mogimendu magikorik. Mogimendu normala da. Eta orain, berriro hartzen dut horrela, eta harri, tak, azpin sartzen dut orain, errepikatzen dugu, biraketa bikoiztuta. Bai atzamarrekua eta baita ere eskuturrekua. Tak,
tak, tak. Eta horrela badirudi, puntxua magiko bi aldetan puntxu berbera saldu dala. Ados? Bueno, oain horrela gelditzen gea, jendia erlajatzen da, ze, arrituta, horrela hartzen eta buelta erdia ematen dio. Hau lasai asko, ze jendia pentsatzen du jokoa bukatu dala. Eta esaten, bai, eta gainea, behitu, ez da kentzen, hor margotuta dago. Eta hoi, aprobetxatuet, horrela baldin bazeon, aprobetxatuet, buelta emateko eta bigarren puntxua erakusteko. Oain, bigarren hemen prestaguta dago. Bi puntxun aldia. Ados? Bueno, oain, biraketarekin jarraitzen dut. Biraketa bikoiztutarekin. Tak, tak, badirudi, lehengo aldea dala, baina lehengo aldea hemen do, ez? Eta alako batean, behitu bat, bi, iru, bat falta zaio. Hartu, jarri, eta hortxe da. Baina bestaldian bat dago. Berdin jaingo dugu. Hartu, jarri, eta bain bai. Biraketa bikoiztuta, eta biak erakusten ditugu. Behitu. Kamara mantxo-mantxoan ingo, eta behitu, Tak. Tak. Hoi da. Trampa gabe ingo banu, horrela salduko zen. Baina, bakarrik eskulturra biratzen baina bain, biak. Biraketa bikoiztuta. Eta gero izango ditzake, atzea buelta hau, bat kendu, tak, bigarrena galditzen da, bigarrena kenduko dugu, tak, biraketa ikusten da, bigarrena kendu duela, eta gero buelta eman, eta margotuta do, behitxu, hain bialdetan do, tak, kendu, bigarrena gelditzen da, eta ingo nuke, pof! Bueno, lagunak, urrengo jokua oso proposa da bazkari baten ostean egiteko. Alde batetik, txotx garko dugu. Ados? Eta bestetik, sukaldeko zapi arrunt bat besteik ez. Argi eta garbi erakusten da zapia. Txotxa, zapiaren erdin usten da, zapiarekin. Txotxa estaltzen dugu, baina lasai. Aski ondo ikusten da bendikan txotxa, hor da hola, zapiaren erdin. Ikusten dezute, eta entzungo dezute behitu, Zer eta atzamarrekin, bat, bi, eta hiru aldiz, apurtzen txotxa. Ai, ze miraria ondi izango litzakeo behin, Txotxa berkonposatzea. Saiatuko gara, behitu, bat, bi eta hiru. Artxila, mortxila. Eta neskabotilok txotxa berkonposatu da. Voila! Urrengo joku baiteko bi txotx beharko ditugu. Bata, akartzen duna, jendea ikusten duna, eta beste bat, iskutoan da ona. Ez dala ikusten, babitxu. Hemen, tolestaduran, bat sartu dugu. Ikusten da? Hortxe sartu da, iskinen batian. Eskuineko, iskinen. Ados? Baitxo. Txotxa, erdi jartzen dugu, eta beste iskutuan dagoen. Txotxa hartu, eta horrek aldean utziko dugu. Hemen dago, iskutuan dagoen txotxa, eta bestia horratzian. Berriro hau arrekaldea ematen dugun, bakigu hemen daola. Guri komeni zaigun txotxa. Isten deun dena, eta esaten dugu, bueno, lasai, txotxa, ordoa indikan ikusten da, bitxu, gaina puntza bat atea zakagu, hortxe da hor txotxa, ikusten da, bai, bueno, baina hain baita ere, entzungo zute, nola, pixkanaka, apurtzenen txotxa, iruzatitan apurtu de txotxa. Oso ondo. Haze mirari handia izango ditzake hau berkonposatzea, pli, pla, nire dugun esaten duna, baina asaltzerakoan, tok, txotxa, berriro osorik asalduko az, eta txotxa puskatuta hor barrun dago gogoratu, txotxaren zatiak hortikan ateratzea, eta horrengo joko horrela prestatuta gugiko dugu. Ados? Hei, urrengo jokoa, txamponarekin egingo dugu. Ados? Ze, mogimendu bitxia,
Bau, abilezia hutsa da, bestik ez, Orduk eta ordu sartzia, dena bezala, adi, hop, hop. Eitu nutzean, Egingo dugu, txamponaren desagerpena, Garbi, tamanxo, Txampona, ukondopean zartzen dugu, hor, utziko dugu, ados? Bat, bi eta hiru zen batuz, hop! Txampona desagertu... Txampona eta desagertu ara indikan. Berriro ingo dut, Txampona hartzen dugu, bat, bi eta hiru. Eta orain, bai laguna, txampona desagertu da! Zaizarete pentsatzen. Nere besapean dola, hemen ez do, ez. Bestian ez da. Txampona, berriro, nere eskoan eslatzen. Politxa, Maneiatze edo manipulazio hutsa, ikuste zute? Buelta, azpitik erpuruekin hartu, eta berriro pasa bestaldea. Buelta, erpuruekin hartu, eta pasa gora. Urte asko behar di hau pixkat, ondo maneiatzeko, Ados? Bueno, hau ez dakatrik maia hondirik, ordua sartzea, baina noain, txamponaren desagerketa. Bueno, lehen indet dedai txiki bat, hemendikan sartzerakoan txampona ateratzekoan, aprobetxatuet, eskua behian sartzeko, betxo, tak, horrela, eta badirudi eskuan dola, baina txampona hortxe da, bakarrik horrela inbardet iriki, eta segitun esapetik atea. Ikusten da? Orain bai, txamponaren desagerpena. Urrengo jokoa bi mogimendu nagusi ditu. Betxu. Lehen da bizikoa, txampona hartzen da, ukondopean sartzen da, ikusi duten bezala, bat biru zenbatzen dugu, baina lehen da bizikoan behin ez da desagertzen. Hoi beharrezkoa da, bitxu. Bat, bi eta hiru, hop! Ez da desagertuta, hemen dator lehen da biziko mogimendua, mogimendu trampatia behintzat, Txampona hartzen dut, eta beste eskoa pasa. Jendia pentsatzen du beste eskoa pasa dudala, baina beste eskoan ez dago ezer. Indikan ere, ezkerreko eskoan jarraitzen du behitu errepikatuko, hartu txampona eta pasa. Baina ez dut pasa. Hemen dago lehendabiziko trampa. Orduan, esaten dugu, bat, bi eta hiru. Ez da desagertu. Guain, pase trampatia, tok, eta nola ezkerrean dago, berriro, bueltatzen naiz, hasierako jarrera hartzen. Hoi da, peitxo, bat. Eta txampona non dago? Hemen txedo behitu, eta ez da hortzen. Hor logikoet, bat. Bi, eta hop! Eta jendia segitu nik ustetu bi esku garbi, hemen ez dago ezerrez. Burua altxatzen dut pixka esaten, ze? Harrigarria, baina ze izaete pentsatzen. Ze? Hemen besapean daola, ez? Hemen besapean dago, eta beste besapean, hemen txezdo, orduan, txampon harrapatzen dut. Horrela, indezaket agerpena, edo lagun baten, aldamenean daun lagun baten, belarrien atzetik atezaket. Tuk, eta txampona atea. Eta benetan, egin dudan bakoitzia, jendia, txundituta gelitzen da. Eskamotiak, zuen muturren aurrian, Indiako soka magikoa. Adi, bitxu, Iker, mutur bat hartu mesedez eta Julen beste inbeste. Eta oain, galdera borobila. Euskal Herriko kirol nagusia, soka... Tira! Tira, kotxo! Nahikoa! Baina ikusten zutea. Hau da erokeria. Bueno, oso ondo, behitu, Ainoa, hemen txekarriko zea, erdin. Eta eider zue parian baina ondo pegatuta biok. Oso ondo. Eta oain, behitu, Julen, muturra hartu hortikan, oso ondo. Eta Iker hortikan hartu. Hortikan. Dena ondo? Ez tira, mesedez. Oso ondo. Eta oain behitu, mutur bat emendikan eta beste muturra pasa. Eta zingo dugu, hor, sabeden parian, korapilloa. Iker, muturra hartu, eskerrik asko. Eta, behitu, korapilloa ondo ikusten da, Dena presto, hain, bisoka, oso ondo, Iker. Behitu, horrela, mendikan hartu, mendikan, oso ondo, aurrerut. Eta, behitu zer dengo dugu, ronka politxa data. Bat biru esango dugu, hitz magikoak, eta bio batera,
gor, eutxiko zute eta gogor tiratuko zute. Eta sokak magikoki, bai Ainoren eta Aiderren gorputza, zeharkatuko dituzte. Ez dutela sinisten? Deno batera. Bat, bi, eta hiru. Artxila, mortxila! Ha! Lortu dugu! Txalo goxo bat! Txapelona, txapelona! Soka gorputzean zehar. Bueno, ikusten dute, soka sendoa da. Horrez horretik egin dugu sokatira egin dugu. Eta aski ondo ikustezan, baina betxo. Kamara horrubiltzen mani badezu, hor erdin aritxo bat ikusiko duzu. Ikusten da? Aritxoekin lazo bat egin dut. Bisoka inguratuz. Zergatik zertarako. Horrela oso sendua da soka. Ikusten da? Baino hau egiten bali badegu, itxuraz soka berdin jarraitzen du. Baina baitu, zer errexe izango litzakegu puskatzia. Ba hori egiten dugu. Hasieran horrela aurkezten dugun, soka jasotzen dugu, trampa ondo kokatuz, eta eskuarekin estaltzen dugu. Horrela. Laguntzailea prestatu, atzeko laguntzaile, hau, atzea pasa, korapilloa egin aurrekaldean, betxo, zer gauza errexe. Pak, horrela, laguntzailea kortikan hartu, behitu buelta mangoet, ikusteko nola gelditzen den. Ikusten zute? Ze bitxia eta ze txorakeria. Bat, bi, hiru, artxila, mortxila. Eta soka zeharo pasada. Ei, ontxo, bukatzar gaude, baina zeozer falta zaigu. Txanmagoaren kutxa magikoa. Adi. Utxik. Ze polita, Beitu. Oso erresa ingo dugu, beitu. Txanmagoaren kutxa magikoa esan dezakegu automatikoa dela. Automatikoa. Hemen barru zerratxoa daukat, zerraia. Eta nola funtzionatzen duen zerraia? Rodamentu edo pustarri, metalezko pustarri, baten bitartez. Betxu, horrela baldin badago mugimendua hau da. Bat, nire garatzen dut. Bi, arreo garatzen dut. Batian, txamagoa hor dago. Urruntzen baldin badut, betxu. Bolatxoa horrelingo zuen tok, bera zerraia isten da, eta nolabarrun bi kaxa ditu, ez dut bai ikusten zute, guain esan dezakegu lehendabiziko kaxa irikita dola. Bigarrena, hor barrun, etxamorren iskutuan da. Bai, orduan, isten dugu kaxa, nere ganatzen dut, aitzakia zer da, putz bota, eta horrela, daola, atzeko atzamarra kendu, eta txamagua agertzen da. Voila! Laguna, hau izan da, Txanmagoren kutxa magikoaren trikimailua. Beno, bukatu dugu. Trikimailok ikasi dituzute, baina hori ez da nahikoa. Magia menperatzeko, lehendabizi trikimailuak menperatu bai, baina gero baita ere segurtasuna behar dugu. Segurtasunak eta baita ere esaten bezala rekursoak, ateraldiak eta baina hoi orduak eta orduak emate dituzte. Ensaioak eta ensaioak. Baina bintzat, nire ustez, material ona daukazute. Beraz, ekin gogor, magiari eta horrengo arte. Ados? Ondo pasau, agur!